San Vicente ikastolako 6. mailako ikasleak gara, eta bideo hau prestatu dugu zuek gure ikastola eta Oion ezagutzeko. Espero dugu zuen gustukoa izatea eta ekainak 21ean Oionen elkar ikustea. Hau gure herria da, eta aurten ekainak 21ean Araba euskaraz ospatuko da. Gure ikastola bi eraikin ditu. Begibistan duzuena haur hezkuntzakoa eta LH-koa da. Eraikin gorria. Honako hau aldiz DBH-ko eraikina da. Eraikin urdina. Hau ikastolako sarrera da. Jarraian, gure herriko enparantza ezagutuko duzue. Aurreko kalea jarraituz gero, herriko enparantzara iritsiko gara. Enparantzaren erdialdean kioskoa aurkitu dezakezue. Bertan herriko jaietan kontzertuak egiten dituzte. Enparantzaren alde batean udaletxea dago, baina gutxi barru beste egingo dute. Hona hemen enparantzaren amaiera. Hau gure herriko eliza da, eta eliza hau orain dela asko eraikita dago. Ikusten duzuen eliza hau beste eliza baten gainean eraikita dago. Hau gure parkea da, eta ikusten duzuten arkuan, neguan jaiotza jartzen dute. Parkea bi zatitan banatzen duen erreka Rio Grande du izena. Parkeko alde batean futbol zelai txiki bat dago. Hau gure parkeko ibilbide bat da, eta ibilbide hau jarraituz gero Betankara edo zubia zeharkatzen parkeko beste aldera joan zaitezke. Parkearen zelaian egunero ume asko eta asko egoten dira jolasten. Lehen aipatutako ibilbidea jarraituz Betankara jolasteko aukera duzu. Arabarren arabera. Araban blai! Araba euskaraz. Hona hemen parkeko beste ibilbide bat. Ibilbide hau aurrera jarraituz patinetan ibili dezakegu. Pizka bat aurrera jarraituz kolumpioetan jolastu dezakegu. Begibistan duzuena Araba euskarazeko denda da, eta kristaletan dauden izkiak guk egindakoak dira. Hau foru plaza da eta ikastola ondoan dago. Bertan medikua, liburutegia eta museo txiki bat aurkitu dezakegu. Gure ikastola 2003 urtean 25 urte egin zituen. Aurten ikastola honetan espero dugu arabaz euskaraz polit bat ateratzea. Askoari eragin eta euskaraz hitz egin. Agur! Gloria,